8:30 pasatxo dira. Jon Etxeberria euskal presoa aske gelditu da baldintzapean. Jon Etxeberria gasteiztarra eta euskal presoa baldintzapean aske geratu da Etxerat elkarteak jakinarazi duenez. Urte bete laburtu die zigorra Nafarroako auzitegiak La Manadako bikideri. 2016ko Sanferminetan Iruñan egindako talde bortxaketagatik zigortutako La Manadako 5 kideetatik 2 15 urtetik 14 jaitsi dizkiete zigorrak. Umea zela Uztaritzeko San Frantses Xabierkoa kolegioan abusuak jasan zituela salatu du gizon batek. Kolegioko ikasle ohi batzuek Facebookeko talde bat sortu dute, bertan bizitako sexu eraso eta bordizkeriak salatzeko. Laugarren greba eguna dute unibertsitatez kanpoko hezkuntza publikoko irakasleek Euskal Autonomia Erkidegoan. Aurrekoen antzera jarraipen zabala izan du gaurko irakasleen grebak, sindikatuen arabera 175koa izan da jarraipena. Inauterietako festa giroa hasi da Tolosan, txupinazoarekin festa lehertu da eta herri osoa inauteri giroa murgildu da bete-betean. Lehendabiziko emakume bat alkate delarik hasi dira inauteriak. Aktualitatea xehetzen hasiko gara. Lizarran, Fran Moleon PSNeko bozeramaileak dimisioa eman du txartel batekin izandako irregulartasunengatik. PSNeko zinegotzia den Fran Moleonek kargu publiko guztiak bai alderdiko afiliazioa utzi behar izan ditu, Gedelmesa elkarte publikoan 6.000 euroko gastu irregularraren erantzule zela aitortu ondoren. Udaleko teknikariek gastu horiek antzeman zituzten eta Moleonen izenean zegoen kreditu txartel baten bidez egin ziren. Moleonek adierazi zuen funtsak itzuli zituela akatsaren ondoren. Eskandalu honek Lizarrako tokiko politika astintzeaz gain, PSNeko barruko tentsioak ere berpiztu zituen. 2020an piztu zena, Gonzalo Fuentes alkatearen aurkako zentsura mozioak PSNeko sektore ezberdinen arteko liskarrak ekarri zituenean. Polemikak Lizarrako egoera politikoa ere azpimarratzen du. Indar aurrerakoien arteko adostasun faltak UPN-eri gobernatzen jarraitzeko aukera eman baitzion. PSNek PPrekin batera udal aurrekontuak babestuz. Horretaz gain, PSN-eren babesarekin UPNek neurriak hartu ditu eta zenbaitek autoritariotzat jo dituzte. Raimundo Elkanastero musika taldearen aurkako kanpaina, propaganda politikoaren zentsura, txosnen debekua, inauteriena eta bar. Lizarraldeko Kontseilu Sozialistak salatu duenez, nabarmena da ezinezkoa dela bizikidetza egitea zapaltzaileen ordezkariekin. Eta adierazpen askatasuna hitz egiten dute, adierazpen askatasuna moztu nahi dutenek, gehitu dute. Baina zehaztu du jarrera hori ez dela besoz beso jarduten duten UPN eta PSN alderdietara mugatzen. EH Bildu Geroa Bai eta Kontigo Zurekin ere seinalatu ditu. Besteak beste abstentzioaren alde egin zuten Raimundo Elkanastero kriminalizatzea bilatzen zuen mozioaren aurrean, babesa adierazi diote kriminalizazio kanpainan buru izaten ari den UPN-eren alkateari eta udalaren jarrera autoritarioa salatzen duen bide alda abestiak gaitzetsi dute. Gaur goizean Euskal Hedabideen urtekaria aurkeztu du Beategiak gurean 11 telebistan. Ikusi. Egunon guztioi, otsaiak 27 ditu eta gaurkoan kazetaritzaz eta Euskal Hedabidez ariko gara. Saio berri eta berezia izango dugu aurretik, izan ere Euskal Hedabideen Beategi eta 11 telebista 2024 eta 2025 denboraldiko Euskal Hedabideen urtekaria aurkeztera gatozkizue telebista zein bideo streaming bidez zuzenean. Horretarako lehenik eta behin nire alboan ditudan lagunak aurkeztuko ditut, ezkerretik hasita Libe Mimenza, Beategiko kide eta koordinatzailea eta argitalpenaren editoretako bat, bigarren hemendik hasita Ibai Castro, Beategiko kide eta argitalpenaren beste editoretako bat, eta nire eskuineko aldean Igor Rastibia Ekimena Elkarteko zuzendaria. Ongi etorri 11 telebistara. Elkarrizketa eta prentsaurrekoa uztartuko ditugu, eredu hibrido baten bidez,
aurkeztuko baitugu behategiaren 10. alea dena. Baina aurrena koka dezagun. Urteroko maiztasunarekin argitaratzen duzuen nabarmentzeko modukoak diren lanen, gertakarien edota proiektuen bilduma den liburu hau, hemen aurrean daukagun liburuxka hau, dagoeneko gainera esan bezala eskuartean dugu, aurtengo bilduma, eta nondik dator bilduma hau, Ibai? Konta eguzu, hastapena eta zertan datza? Hastapenera joateko jo behar dugu behategia beraren sorrerara. Euskal Hedabideen behategiarekin ertxiki lotuta baitago urtekariaren argitalpena, eta berez behategia bada espazio bat euskarazko hedabideen eta euskarazko komunikazioan interesa daukan ororen ikerketarako eta azterketarako eta bilgune eta ikerketa espaziorako tresna eta unibertsitateko eta ekimen hedabideen sektoreko hitzarmen bat, ezta? Eta bertan garatzen dira hainbat proiektu. Eta horietako lehenengotariko proiektua 2016an behategia bera sortu zenean, izan zen urtekaria ateratzea, zuk esan bezala, urteak eman dituen eta hurrengo urteari begira martxan dauden egitasmo, ikerketa eta intereseko gaiak biltzen dituena. Aldi berean egiten duena bilduma lana, gordailu lana eta baita ere informazioaren elkartrukerako eta hori zabaltzeko, gizarteratzeko eta akademia mailan, unibertsitate mailan egiten diren ikerketak eta sektorean dauden beharrak eta elkartruke hori lantzeko, ez? Baita ere, hirugarren oin bat administrazioak lantzen dituen politika publikoak, euskarazko komunikazioaren eta hedabideen inguruan eta horre ukitzeko ere beste helduleku bat, ez? Eta horretarako urtero argitaratzen dugun horretarako tresna da urtekaria bai. Bistakoa urtekaria Euskal Hedabide batean aurkezteko dinamikarekin jarraitzen duzuela, iazko bilduma Euskal Herria irratian plazaratu zenuten, aurtengoa 11 telebistan, eta 2024-2025ko alean gainera 11 telebistari ere tarte berezia eskaini diozue, Ainhoa Jauregi zuzendari berriak artikulua idatzi du bertan, ez da? Bai, urtekarian baditugu nolabait bi atal nagusi, ezta? Sektoreari dagozkion artikuluekin eta ikerketari dagozkion artikuluekin, eta sektoreari dagozkion artikuluen atal hori irekitzen dugu 11 telebistaren artikuluarekin, zuzendari berriak, Ainhoa Jauregik idatzitakoa, gainera hor badago zuzendaritza aldaketa bat, berak aipatzen du, ezta? 3 emakumez osatutako zuzendaritza talde bat, bete dira ere ja 15 urte lehenengo emisioetatik, 11 ordain iruditzen zitzaigun, tokia proposa urtekaria aurkezteko, ez? Eta bizkate dinamika honekin jarraitzeko Euskal Hedabide baten baitan aurkezteko egunkaria baita ere harreman horiek lantzeko, eta aldi berean prentsa deialdia ere, prentsa gonbidatu dugu aurkezpen hau jarraitzera, eta orduan hor sortzera olako zuk aipatu duzun solasaldi, prentsa aurreko moduko hau, ez? Eta aipatutako 11ari buruzko artikuluak irekitzen du atala, eta gero badaukagu ere, primeran plataformak adibidez urte osoa bete du, ezta? 2024 osoan egon da martxan, orduan hor ematen dituzte datu batzuk, 255.000 erabiltzaileera hurbiltzen ari da plataforma, 752.000 orduko konsumora, aipatzen dugu ere ikusgela.eus, azalpen bideo laburrak zabaltzeko egitasmoa, wikilarien elkartekin estuki lotuta. Aipatzen dugu ere bada Ipar Euskal Herriko gaztentzako hedabidea, Ipar Euskal Herriko gaztentzat egina. Sartzen da bebai urtekarian Common Voice, bada proiektu bat gaitu.eus kanpainarekin gehiago ezagutuko dugu, horri lotuta dago, baina makinei euskaraz irakasteko auzolan bat, ezta? Eta haiek aipatzen dute zelan, adibidez euskarazko jendeak grabatutako orduetan eta gero makinetan makinekin euskaraz komunikatu alizateko, euskara badagola 13. postuan, italieraren aurretik, japoniraren aurretik, ranking horretan katalan egongo litzateke lehenengo 4.000 bat ordurekin, euskarak 600 eta piku ordu ditu, hor egite dute deia ere,
eta hor parte hartu dute ere edabideek, ez? Euskal edabideek hor ekarpen handia egin dute. Eta, bueno, holako artikuluak biltzen ditugu bai. Igor Astibia Ekimen elkarteko zuzendariarekin jarraituko dugu, besteak beste urteak emandakoari eta datorkigunari luzatu diozue begirada, eskuartean diren erronkeetan eta zakuratutako lorpenetan jarriz azpimarra. Testuinguru honetan, Igor, zertan dira Euskal Edabideak eta zertan da Ekimen elkarte bera? Ekimen elkartaren egiteko nagusietakoa hori da ez, pixkat sektorea eragile desberdinen aurrean ordezkatzea eta nolabait sektorearentzako ere garapenerako eta baliabideak eskuratzea. Azken jardun, ohiko jarduna, baina bereziki azken 2 urte hauetan buru belarri aritu gara Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako diru laguntzak negoziatzen edo bai Jaurlaritza eta Aldundiekin. Eta hori izan da pixkat jardun nagusi azken 2 urtetakoa eta pixkat hor jarri dugu ere urtekarian azpimarra. Azkenean lan handia izan da, baina uste dugu pixkat aurrera pauso garrantzitsua izango dela ondorengo urtetarako eremu horretan. Gero Nafarroan ere hausnarketa prozesua abian jarri da, Euskara Bidearen eskutik, Euskararen Nafar Kontseiluaren azpibatzorde batean, eta hor bere 2024an zehar lanketa bat egin da, helburu horrekin berarekin. Nolabait, sektorearen garapena eta nolabait modernizazioa albidetzeko baliabide gehiagoren bila. Eta Ipar Euskal Herrian ere jarduera propioa dute eta hor saiakerak urterokoak dira ere pixkat baliabideak handitze horretan, eta egia da azken urteetan hor nolaiteko estankatze bat edo dagoela eta hor eragiten jarraitu beharko da. Baina azpimarra berezia jarri dugu hor, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako sistema berrian, zeren uste du aurrera pauso garrantzitsua emango dela, alde batetik sistema bera aldatuko delako, egia da 2019an adostu zen sistema berria aurrera pausoa suposatu zula, baina egia da ere ekoizpenean jartzen zuela asko fokoa, eta ez hainbeste edabideen garapenean horretan. Sistema berriak fokoa erabat aldatuko du eta jarriko du garapen hori sustatzeko helburuan. Azkenean, administrazioak gastuen 1% estaliko du, edo lagunduko du, eta laguntza horrek ahalbidetuko du, eremu desberdinetan edabidek pausoak eman alizatea. Hartzaileen ezagutzan, teknologia mailan, adimen artifizialarekin garapenetan, berrikuntzan, formakuntzan, garapen hori egiten duzun einan, administrazioen laguntza eskuratuko da. Aipatzen zenuen sistema berria Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta diru laguntza eredu berriak sektorearentzat aldi baterako aurrera pausoa izango dela dirudi, baina Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian nola joan da edabideen finantzazio ereduaren prestaketa? Nafarroan esandakoa, pixkat egin da hausnarketa bat, urte osoko hausnarketa bat. Hor gehiago izan da nola ikustarazi euskarazko edabideen sektoreak duen garrantzia. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ere bai, eta Ipar Euskal Herrian ere bai, noski hor. Euskarazko edabideak estrategikoak dira alde batetik euskararen normalizazio prozesurako, baina era berean garrantzitsuak ezinbestekoak dira nolabait demokraziaren beraren garapenerako, informazio eskubidea bermatzeko eta prensa askatasuna bermatzeko, aniztasun hori bermatzeko. Orduan zentzu horretan, Nafarroan egin dena da gehiago, balioan jartze bat, Nafarroan edatzen edo konsumitzen diren euskarazko edabideen garrantzia mahai gainean jarri eta nolabait hor txosten bat osatu da eta txosten horren helburua da nolabait eragile desberdinen aurrean nolabait euskarazko edabideentzako baliabide gehiago eskuratzea. Azkenean horre ere egia da azken urteetan euskarazko edabideentzako diru laguntza poliki handituz joan dela, baina ez da egon Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bezala, hausnarketa bat, sistema horrek benetan edabideen garapena sustatzen duen o laguntzen duen. Uste dugu, erabat esportagarria dela EAen egin den prozesua, bai Nafarroako eta bai Ipar Euskal Herrirako. Ardatza urtekarian jarriz berriro, behategian urteroko eginkizuna duzu euskarazko edabideen webgunetako trafikoan neurtu eta aztertzea.
Horre esanguratsua da, ia bikoiztu egin dela webgunetako audientzien azterketan neurtzen den hedabide kopurua 2013 urteko lehen datu bilketatik ona. Konta eguzu, Libe, zer nolako neurketa eta analizia egin duzue aurten? Lehenengo eta behin, Euskal Hedabideen urtekari argitaratzen hasi ginenetik, ez lehenengo aleti, baina bigarren urtetik aurrera abiatzen da neurketa hau, eta bada ekimen sektorearen ahalegin bat, nolabait hedabide bakoitzak bere audientzia propioa modu isolatuan ezagutzetik pasatzeko behatzera eta jakitera euskarazko komunikabideen audientzia digitala, kasu honetan, webguneetako audientzia, zenbatekoa da, ezta? Eta orduan nolako bilakera gertatzen dira nor, eta beste. Horretarako jarri zen martxan 2015ean tresna bat, Ekimen Analytics, eta bertan web trafikoaren metrika ezberdinak biltzen hasi ziren. Eta hortik egin izan dira analiziak. Gertatu dana da, urtez urte, tresna horretara konektatutako hedabide kopurua handitzen joan garela. Alde batetik, sektorean bertan sortu direlako komunikabide berriak, transformazio digitalari eta komunikabide berrien agerpenari lotuta, eta bestetik, joan garelako komunikabideei, Euskal Hedabideen behategitik, batez ere azken 3-4 urteetan, laguntzen datu kulturara hurbiltzen eta analitikari ere arreta jartzen, erreparatzen, eta tresnak errazagoak eta baliagarriagoak eskura jartzen baita ere, ezta? Orduan horrek ekarri du ikusten ari garen hazkunde hori, ezta? Eta 2023 urtean 50 webgune neurtu genituen, 50 Euskara hutsean argitaratzen diren 50 komunikabideren webguneak, eta 2024an 10 webgune berri gehitu ditugu, eta orduan esan dezakegu inoizko euskarazko komunikazioaren argazki zabalena osatu dugula aurten web trafikoari dagokionean. Aipatzen zen, inoizko kopuririk handiena den 60 hedabideren audientzia datuen analizia egin duzuela beraz, zein bilakera izan dute komunikabide? Okerrez banaiz, 2024 urtean 40 milioi bisita, baino gehiago izan dira berriz Ekimenen Elkarteko euskarazko hedabideen webgunetan, ez da? Bai, 40 milioi bizitako langa gainditu da berriz ere, 2 urtez jarraian. Hor gertatu zen euskarazko komunikabideetan eta baita gainontzekoetan ere pandemiari lotu eta 2020 urtean maksimo eta piko historikoak. Eta orain arte egon gara apur bat zain ea anomalia horrek zer jeitsiera zeukan, zer egonkortze eta zer eragin. Eta ikusi dugu ja aurtengo datuetan gertatu dela konkorraren egonkortze bat, baina pandemia garai horrek, disrupzio horrek eragin zuela digitalizazioan sakontze bat. Eta beraz hor irabazi zen audientzian eta hazkunde handia gertatu zen urte horretan, ia 41 milioiko langara iritsi gabe baina ia hor geratuta, eta ordutik hazkunde hori mantendu da eta 40 milioi bizita gertatzen dira euskarazko komunikabideetan, azken 2 urteetan errepikatu den datu hori biltzeraino. Eta gainera ikusi dugu, azkenengo 5 urte hauetan, sektorea audientzia volumen horretan asko hasi dela, 142 egin du gora. Orduan, esan dezakegu euskarazko komunikazioaren audientziak azkenengo urtetan izan duela bilakaera positibo bat, hau bat dator baita ere kontsumo ohiturekin, hedabideen eskaintza eta lanarekin eta beste, baina datu garrantzitsua eta osasun baten adierazle ere badala uste dugu. Eman dituzuen datu eta informazioekin geldituko gara, esan bezala webgunean duzue eta interesa duen oro bertara jo dezala gehiago sakontzeko eta hausnartzeko. Bitartean, mila esker Libe Mimentza, Ibai Castro eta Igor Rastibia gurean izategatik, eta mila esker pantailaren bestaldean zaudeten guztioi, mila esker denoi beste bat arte eta jarraitu horrela. Euskarari loturiko gaiekin jarraituz, Nafarroan PAI programaren inguruko analizia egin dugu. Ondorio nagusia argia da, Euskara da PAI programaren biktima nagusia. Nafarroan indarrean dagoen PAI programak polemika handia sortu du betidanik gizartean. PAI programa eskuineko alderdiek euskarazko eredua baztertzeko erabili duten tresna izan dela salatu dute alderdi abertzaleek. 2022an onartu zen Nafarroko PAIre legeak aukera ematen du atzerriko hizkuntza eskakizuna duten irakasle plazak sortzeko.
irakasleen behin-behinekotasun tasaltua murrizteko ahaleginean. Nafarroko gobernuak 2011-2012 ikasturtean jarri zuen martxan. UPNren exekutiboak orduan argudiatu zuenez, programak hezkuntza eleanitza jasotzeko eskubidea bermatzea zuen helburu, ikaslearen errentaren eta bizitokia zein gorabehera. Berez, pai programa ez denez eredua, eredu guztietan existitzen da. Hala ere, pai programa hezkuntza eredua bilakatzeko konpromisoa hartu zuten eskuineko alderdiek. Horrela, euskara alde batera utziz eta zapuztuz. 2013an polemika sortu zuten orduko presidente erregionalistak, Yolanda Barzinak, telebistak kate batean esandakoek. Izan ere, aho bizarrik gabe honakoa aitortu zuen. También es cierto que no estamos teniendo más solicitud o más demanda de euskera, quizás porque estamos ofreciendo otro idioma que es el inglés en todo Navarra, que eso sí que estamos haciendo pues una gran apuesta. Hemos pasado a 60 centros, que es muchísimo en nuestra comunidad, pues fruto de lo que nos dice un plan Moderna, de estrategia de futuro. Igual por eso hemos tenido que avanzar menos en ese modelo de lo que anteriormente se pedía en el Parlamento de Navarra. Ordutik ez dira gutxi izan programa jomugan izan dutenak. Sistema hori euskaraz kualifikazio handia duten irakasleen mende dagoela diote euskaldunek. Hizkuntza eskakizun egokia kontuan hartu gabe, atzerriko hizkuntzetarako plazak sortzeak D eredua ez egonkortu eta euskarazko irakaskuntzaren kalitateari eragin diezaiokela gehitu dute. Aurtengo urtarrilean atera zen Nafarroko Parlamentuak Hezkuntza Departamentuari programa horietarako 352 irakasle plaza finkatzeko eskatzen dion ebazpen bat onartu zuen. Baina Esteila sindikatuak zalantzan jarri ditu plaza horiek, eta Auzitegi Gorenean helegitea jarri du prozesua legez kanpokoa izan daitekela argudiatuta. Horri gehitu behar zaio 2025-2026 ikasturterako foru agindu berria. D ereduko ikastetxeak ingeleseko orduak 6 orduetatik 7 igotzera eta gizarte eta naturzientziak ingelesez ematera behartzen dituena. Arte hezkuntza bezalako irakasgaien ordez. Araudi hori pairen parte da, eta haserrea eragindu, Sarriguren, Bustintxuri eta Tafaiako guraso eta irakasleen artean. Izan ere beldur dira horrek ez ote dion kalte ginen euskara eta ingelesa ikasteari. Sindikatuek eta irakasleek diotenez, programa horrek ez du lortu ingelesaren ikaskuntza hobetzea, baizik eta euskarazko irakaskuntza murriztea, hezkuntza kalitatea pobretzea eta eskola segregazioa eta ingelesezko kanpo laguntzak behar dituzten familiakoentzako gainkarga areagotzea. Ekonomia arloan, EAJak eta PSek aurkeztutako zerga reforma ez duela babestuko adierazi berri du EH Bilduk azaleko doikuntza bat dela egotzi die bi alderdiei. Beraz, osoko zuzenketak eta baita partzialak ere aurkeztuko ditu. EH Bilduk ez du babestuko EAJak eta PSek proposatutako zerga erreforma. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako batzar nagusietan aurkeztu dute. 3 aldundietan gobernatzen baitute, eta zerga erreforma foru erakunde guztietan onartzea da asmoa. Nerea Kortajarenak EH Bilduren programa idazkariak esandakoaren arabera, erreforma sakon bat egin beharrean azaleko doikuntza bat aurkeztu dute. Gaineratu du, egiturazko arazoei heldu beharrean egoera makilatzen duten kenkariak eskaintzera mugatu direla, sakonetik konpondu gabe. Arau proposamen hau egongo egoera ekonomikoak eskatzen duen erreformatik oso urrun dago. Onartua izateko gehiengoaren babesik lortzeko gai ez izateaz gain, ez errez erreformatzeaz gain, ziurgabetasuna handia eta diru pilketan murriztea ekarriko du. Gauzak horrela, EH Bilduk osoko zuzenketa aurkeztuko duela iragarri du, sakoneko zerga erreforma bultzatzeko asmoarekin. Haien hitzetan, proposatutakoa gure zerga bilketarako ahalmena murrizten baitu. Horretaz gain, zuzenketa partzialak ere aurkeztuko ditu. Partzialak ere aurkeztuko ditugu. Elkarrizketa irikitzeko eta gure ustez, benetako zerga erreforma batean landu behar diren funtsesko gaiei buruz eztabaidatzeko. Europako herrialde aurreratuekin lerrokatutako zerga sistema aurrerakoi, berdinzale eta progresimo baterako bidea aurrera egiteko proposamenak dira aurkeztuko dituegonak.
Bide batez, Kortajarenak EAJ eta PSE-ri dei egin die eskaini dieten aukera baliatu dezaten, sakoneko erreforma fiskala negoziatzeko prest daudela, eta hala balitz, osoko zuzenketak ere erretiratuko zituztela. Prentsa horrekoan, EH Bilduk gogora ekarri du 2024ko urrian erreforma horretarako ekarpenak plazaratu zituela, aurrekontu akordio global bat planteatu eta ezinbestean zerga bilketaren eta zerga sistemaren erreforma bat jaso behar zuela. Azaldu dutenez, EAJak eta PSEek ez diete jaramonik egin, eta hortaz ez daude prest hori babesteko. Proposamena oso urrun baitago gaur egungo egoera ekonomikoak eskatzen duen erreformatik. Unai Urruzunok, EH Bilduko kideak, aurreko astean 11 telebistari jakinarazi zion zerga erreformek barne hartu beharko lituzken edukiak EH Bilduk onar ditzan. Zehazki, 3 atal nagusia aipatu zituen: lan errenten birplanteamendua, kapital errentak eta elkarteen gaineko zergak. Espero dut ez gertatzea aurrekariz gertatu izan ohi diren beste kasu batzuetan bezala, eta guztiok dakizkigu zer gertatu den. Anoetan, Errealaren partidu baten atarian ere egonda kasu bat, dugu behingoz eztabaida hori zabaldu egin behar dela. Gero ertzaintzak propioki azken urteetan guretzat bilakaera nahiko kezkagarri bat eraman du. Hor badago nolabaiteko penetrazio bat sektore edo ultra eskuinekoena, eta hori agerikoa izan da. Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Imanol Pradalesek edukietan zentratzeko eskatu dio EH Bilduri, eta alderdi batzuei osasun ezirik jartzea baztertu du, alderdi popularrari eta Elkarrekin Podemosi negoziatzeko atea irekita utziz. Izan ere, kontuan hartu behar da, Araban eta Gipuzkoan jeltzale eta sozialistek oposizioaren botoak ezinbestekoak dituztela erreforma aurrera atera dadin. Jai herrikoiei dagokionez lehertu dira Tolosako inauteriak. Sei eguneko umore eta mozorro festan murgildu dira tolosarrak ostegun gizenarekin batera. Aurten, artxiboko neska konpartzako kideek izan dute inauteri hasiera emateko orea, eta beraiek izan dira txupinasoa bota dutenak. 80ko hamarkadan sortu zuten konpartza hori, eta 2 hamarkada saritu dira Gipuzkoako artxibo orokorraren aurrean parodiak egiten. Oso emozionantea da, ez gendun pensatzen, zagatik esan du, hoi, baina, klaro, esateuek gauz desberdinen gendula, guretzako normaltasunen gendun. Unai gendun juerga egin, atera inauteritan, eta horregatik hasi zan, eta horregatik zeitzen deu, zate gondikan zeitzen deu. Ja ez artxibon, baina gondikan zeitzen deu, eta bera de bai. Bai, ni nire kuadriagokin artxibon ateratzen naiz, bazpare behaiek berriz animatzen bali maia, lekua gordetzen nahi naiz, urte hauetan zehar. Txupinasoa botatzarekin batera antzerki bat egin ohi dute Kabiadaiko kideek, eta aurten, lehen aldiz emakume bat izendatu dute inauterietako alkate. Zu alkate berria ez da? Bai, alkate berria nahi. Zenbat diru laguntza izango den aurtengo festak antolatzeko? Txupinasoarekin festa lehertu da eta herri osoa inauteri giroan murgildu da bete-betean. Azken 2 urtetan kezka gehixegokin eta beti lan bilerak ere baitugu, momentu konkretu batzutan hainbat tokitan egin behar dugu. Orduan, ea topatzen ditudan pixka bat burua arintzeko eta festan murgiltzeko tartetxon bat. Zarangen doinuek alaituta, asteazken erarte iraungo dute Tolosako inauteriek. Euskarazko ikus-entzunezkoei dagokionez, pantailaren beste aldean dugu, beste behin ere Gaizka Izagirre, pantailak euskarazeko kidea. Kaixo, Gaizka? Iepa, haue dira aste honetan euskaraz iritsi diren proposamenak. Netflixera bihar iritsiko da Toxic Town miniseriea, Jodie Whittaker protagonista duena, ekialdeko Midlandsetan, Ingalaterrako eskualdean, hondakin toxikoekin kutsatutako kasu tragiko batek justiziaren aldeko borroka piztuko du. 3 emakume sistemari aurre egin eta agintariei Korbi herrian jaiotako haurren gorputza darretako sortzetiko akatzen tasa kezkagarrien erantzule egingo diete. Benetako gertaeretan oinarritutako miniseria da. Prime Video plataforman Reacher telesailaren 3. denboraldia iritsiko da.
Jack Reacher, polizia militarreko agente erretiratua egin ez duen hilketa batengatik atxilotzen dutenean, polizia ustel, enpresari ilun eta politikari azpikariz beteriko konspirazio hilkor batean murgilduko da. Max eta Makusi plataformetan Pan euskaraz bikoiztua, Peter Panen historio klasikoaren modlaketa berria da. Peter, 12 urteko mutil pikaro eta bihurria da. Londresen bizi den umezurtz etxe goibel eta tristean ordea, ez dituzte ezaugarri horiek gogoko. Bizitza guztia bertan pasa ondoren, ezin sinetxiko gau batean bidaia zoragarria hasiko du fantasiaz beteriko mundura. Sekula betiko lurraldera. Eta primeran plataforman erresuma batuko bi telesail. Bat Education, Alfie da protagonista, Britainia handiko hezkuntza sistemak inoiz izan duen maisurik txarrena. Eta My Mad Fat Diary, komedia dramatiko britainiarra. Rael idazlearen izen bereko eleberrien oinarrituta eta Earl Bellaren pertsonaia da telesaileko protagonista, Sharon Rooney aktorea gorpuztua. 80ko hamarkadaren erdialdean, Stanforden My Mad Fat Diaryk Rael 16 urteko neskaren istorioa jarraitzen du. Ospitale psikiatrikotik irten berri dena. 4 hilabete eman ditu bertan. Gogoratu, euskarazko estreinaldi guztiak zerrenonikusi.eus webunean topatuko dituzuela. Onaino kontatzeko genuena, badakizu euskarazko berri gehiagorako sartu 11.eus atarian edo kuskuxatu gure sare sozialak. Agur!